Kaixo, nahi! Kaixo, Bieni. Zela gabiz? Ondo, plazerra hemen egotea. Bai. Nungoa izaga? Ni zestaukoa, Bizkaitar gutxi ikusi ditut elkarrizketetan, Ni bizkaitarrak aizko maite dutaz, Bai. Horei, Zer? korrikalaria gainera aurtengo neguko urteatzainean nabaumendua izazala beste neska batekin Leirerekin, Leirerekin, bai. Bai, ondo, lasterketa ona atera zan. Eta, posik, oso posik, hasi gara denboraldia ondo. Nola sentitu zinen lasterketan? Nahiko ondo, pentsatzen nuena baino hobeto. Hasieran oso azkar hasi ziren, lehengo bi lasterkariak, baina, ni goeratan ondo nabil, eta, horasi nintzen pizkan nire lasterketa egiten, eta uste baino hobeto, bai. Nahiko prestatu zinen, edo? Bai, ni azkenean entrenatzaile bat daukat, eta bera beti nirekin prestakuntza ona egiten dugu, eta bai, asko prestatu genuen lasterketa, lasterketa baino denboraldia, daukagun denboraldia. Denboraldi oso bat da, lasterketa gehiago edukiko dituzua. Bai, bihar dauka durengoa, bai, apuko igoera Zaramillon, hor etxetik hurbil, gutxienez ez dugu horren beste madrugatu behar. Azkenean beraztegira juteko, ordu terdi daukagu zestautik. Eta, azkenean madruga asko goizean altxatu zeiretan eta gozaldu eta horra joan. Orduan, Etorritatu noizkiaga, Bai. Eugeni dentxokoga, bihar lasterketa edukita, ojo. Guk hemen indago berrituta bidatuko dugu. Bai, biharko ja primeran egongo gara. Bai. Nola zezinen mundu honetan? Ni hasi nintzen mendi lasterketetan orain dela 3 urte. 28-29 urterekin. Orain 31 urte ditut. Bai. Gazteago ditut. Bai, badakit. Zu 25, ez? Bai, ez? Bai. Eta lehenik eskupilotan aritzen nintzen. Bai, eskupilotan, bai. Eta zorionez, esaten dudan beti, zorionez utzi nuen, aldaketa egin nuen. Azkenean ni 20 urte eman ditut eskupilotan, jolasten, 8 urtetatik aritu naiz eskupilotan. Eta zorionez, pilotaren txako, utzi egin nuen, aldatu egin nuen mendiengatik, eta aldaketa, uste dute beharrezko aldaketa izan zela. Baina pilotak emango zizun alako oniago moduko bat, gero komika egiteko, Bai, azkenean ni beti izaten dut frontoian asko sufritzen dugula. Azkenean zu eskuak gaizki dituzunean, asko sufritzen duzu, eta pilotara jolasteko sufritzailea izan behar zara. Ni gainera txikia izan da, korrika asko egin behar du frontoia, nik azkenean ez neukan horren trebetasuna, beste pilotariak zuten trebetasun hori edo indarra. Eta sufritzen ikasi nun, eta gero mendietan sufritzea da garrantzitsuena. Sufritzen jakitea. Baina pilotaria izateko, igual gaizki ulertu dute, baina ez da behar altuera bat edukitzea, edo bai. Ez da beharrezkoa, noski, baina azkenean zu gero eta azkenean ni txikia izan da, ez dut horren beste indarra izango, beste bat altuagoa dena baino. Orduan, ez da berrezkoa noski, agian ni beste batzuk baino trebeagoa
nintzen, pilotan aritzen nintzenean, baina agian askotan laguntzen zuen altuera hori eta indar hori. Txikia konsideratzen zago. Bai, baina, ez, Ez, ni uste diat, ni azkenean ez nahi saltua, oso txikia naiz, ni metro bat, 72 zentimetro bakarrik dauzkat. Baina, ondo da aramatori, azkenean beti esan dut ez daukat arazoa txikia izateagatik, eta, Bakaitu esatean, gustatzen zelako normaltasunarekin esaten duen zagate txikia gabeno guge meritua daukagu bai. Bai, eta ni uste dut gainera hori mendian agian puntu hori ematen didala, azkenean ez dudalako horren beste pisu mugitu behar. Hori argi dago, ez dut horren beste altua izan da, agian izango duzu hanketatik luzeago zankada, luzeagoak emateko, baina ez dut horren beste pisu mugitu behar, ez? Zer eduki behar da kontutan korrikan? Kontutan zer izan behar du kontuan? Ni uste dut gauza asko egin behar duzu kontuan, baina adibidez, lasterketetan ni argi daukat hidratazioa, nola antolatu lasterketa, jakin nolakoa den lasterketa, ze perfila daukan, ze tontorrak egongo dituzu, desnibela, gauza hauski izan behar dituzu kontuan, baina gero hau teoria da, gero hasten da lasterketa eta guzti hori galtzen duzu burutik, eta hasten zara ez duzu edaten, ni pizkat desastrea naiz, Bai, ni desastrea naiz, ni askotan lasterketa oso azkarra bada, askotan ez naiz konturatzen eta ez dut edaten, ez dut jaten, eta hori entrenatzailea beti esaten dit, edan ezazu, jan ezazu, oso garrantzitsua dela, baina ni azkenean horretan pizkat desastrea. Eta nola da egoera horiek gure hartzea zergatik gogoa izango da, ez? Bai. Ni azkenean ni oso orduria naiz. Ni pertsona oso orduria naiz. Eta korrika horretan asko laguntzen dit. Ni beti esan dut korrika egitea, gehien bat azken aldi honetan, azken urteetan, gehien bat eman dina izan da osasun mentala. Bai? Bai, azkenean ni oso orduria izan da, lanean ditudan agian arazoak, edo eguneroko ditugun arazoak, orduritasun puntu hori, ni mendian guztiz ahazten dut, eta niretzako mendia irtenbide bat bezala da, eguneroko irtenbide bat da. Ni abekiro lan ebidutako honen, eta niri egiten ziren agobio bat. Bai? Egiten zen momentuan nun ezen ditu nire emozioa kudeatu, sentsazioa kudeatu, berdin zitzaizula zer egin. Txiki sentitzen dut. Ni uste dut horretan jakin behar dugu disfrutatzen uzten dugun momentuan hori kirola edo edozein gauza egiten dugun edozein gauza alde batera utzi behar dugula. Ni argi daukat orain mendi lasterketetaz asko disfrutatzen nabil, baina disfrutatzen uzten dudan momentua hori alde horretik, alde egingo dut horretik. Frontoian asko disfrutatzen dut. Alde egin nuen. Bai, eta ondo egina. Eta horregatik esaten dizut, osasun mentala, uste dut, osasun mentala izan da eman dit gauzari garrantzitsuena. Ni alde egin dut txikia sentitzen. Nintzelako, orain galdera da.
zu baino txikiago. Ez dut. Beno, baina zu esan zenun, utzi zenun, eta orain hobeto, ez? Hobeto dago, eta beti esaten du, ez dut inoiz deskatatzen egun batean itzuluko Argi dago, naizela. beti daukagu aukera hori itzultzeko. Hori da, noiz ez dakit, baina egun batean itzuluko naiz. Beti daukagu aukera hori itzultzeko, beti dago aukera. Komika munduan zeu da gehien bai jaso duzuna. Jaso dudana, azkenean lagunak egin, lagun berriak egin, leku berriak ezagutu, eta esan dizudana lehen, ni azkenean jason dudan gehien izan da disfrutatze sentsazio hori, ez? Disfrutatzen dut egiten dudanaz, lasterketetaz, mendietan jendea dagoen momentua ni zu animatzen eta guzti hori ikaragarria. Ni ustez da garaipenik hoberena. Ederrena, bai. Beste gunean, adibidez, ni beraztegin, dago beti esaten diote antolakuntzari dagoela aldapa bat, inoiz ez naiz gogoratzen izena, Aldapa, hori da. Hor jartzen dela jende pillo eta hor animatzen sufritzen zauz, baina hainbeste jende ikusita esaten duzu, nik horrikan hasi behar naiz. Uste dut lasterketako momenturik onena dela, hori. Aldapa handia edo txikia. Kasu honetan handia, bai. Baina bai, momentu hori da ikaragarria lasterketetan. Eta bihar adibidez, Apukon, ere jende asko joaten da mendi tontorrean eta asko disfrutatzen. Ni momentu horretan asko disfrutatzen dut. Galdera bat egin nahi dizut. Esan da. Hemen deitzen dioi galdera experimentala. Da galdera nik asmatu zuk erantzuna asmatzeko. Erantzuna asmatu behar duzu. Altera alduzu lekurtuko lasai asko. Bale, zaituko naiz. Zer lotura egingo zenuke pilota eta komikaren artean. Lana. Ostia, ez dut ezbego, Bai. Ni uste dut, ni beti izan dut zure emaitzak, zure lanaren astean zehar egindako lanaren esfortzuagatik direla. Eta ni uste dut, adibidez, mendi lasterketetan zu ondo preparatu bazara, astean zehar ondo preparatu bazara, entrenamendu guztiak ondo egin badituzu, ondo edo gaizki egin. Eta zurekin ondo sentitzen bazara egindakoarekin, emaitzak ailegatuko dira. Normala den bezala, eta frontoian berdina. Egongo da partiduren bat, txarragoa edo beste batzuk hobeagoak. Baina, zuk egiten badituzu, zu entrenamenduak eta zu alduzun guztia egiten baduzu, ni uste dut, zurekin lasai egon behar zara. Horren lesioak edukin dituzu, edo ez? Justo orain dela 2 urte izango dira, ia 2 urte, pandemiatik irten bezain pronto, egun baten joan nintzen lagunekin bizikletarekin, erori nintzen eta birikia, hankan izan nuen lesio bat, hilabete bat egon nintzen lesiotuta, baina hori izan da agian gogorrena, sortez, ez dut esan, mendi lasterketetan aritzen naizenetik, ez dut izan lesio oso gogorra. Eskupilotan asko, 20 urtetan izan behar dituzu lesioak, bai. Gogorrak eta ezain gogorrak, beti eskutik gaizki, sorbalda, azkenean pilotariak asko sufritzen dugu ere sorbaldetik. Baina, disfrutatu egin dugu. Galdera bat egin duzu. Bai. Pilotaria
izan da, zer da zuretzako frontoi bat. Frontoia izan da nire bigarren etxe bat. Ni beti, ni Ortuellako Dano Lagunak taldean jolastu dut, eta niretzako Ortuellako taldea izan da nire bigarren familia bat, eta Ortuellako frontoia niretzako izan da bigarren etxe bat. Hor pasatzen nun, ez dakit, astean igual 4 egun, eta arratsalde osoak. Azkenean ni egon naiz entrenatzen txikiei, eta hor pasa izan ditut urte asko. Orduan niretzako izan da bigarren etxe bat. Orain adibidez nire bigarren etxea da Mendia. Bai. Aldaketa egin dugu. Kirolaz apagote zerbait egin daukazu, edo ikasketa behar. Bai, ni ingenieritza egin nun. Orain horretan lan egiten dut. Eta gutx, nik orain dela 2 urte amaitu nun, izan ere, ni orain dela 6 urte amaitu nun ingenieritza, baina gutxi nun TFG-a orain dela 2 urte arte. Pizkat desastre izan nintzen horrekin, eta gainera ama beti esaten zidan, amaitu ezazu, baina nik ez nuen. Nik azkenean lanarekin, entrenamenduekin eta guzti azkenean ez nuen egiten, baina amaituta daukago ja. Bueno, txikiak hobelako baka. Bai. Zegunako kirolaz aparte, lanaz aparte, berritu zula zuge zaletasunak. Bai, niri kirola asko gustatzen zait, eta ni futbolzalea naiz. Atletikekoa ikusi dute hemen ondoan daukazu Errealearena, baina bai atletikekoa, eta gainera bihar daukagu partidua. Lasai, nire jaitaz futbola gustatzen. Bueno, ni esango dizu, ni futbolzalea naiz, atletikekoa eta Sestao Riberekoa. Ni azkenean Sestaukoa izan da, Sestao Riberekoa. Normala. Eta, bai, asko juten naiz beti atletik ikustera, Sestao Riber ikustera, eta futbolzalea naiz, bai. Xamamezaka. Bai. Xamamezaka, zuge etxea dela esan dezakegu. Bai, gutxi gora. Publiko bezala. Bai, hor, gainera azken aldian oso ondo gabiltza, eta izugarrizko afizioa dago, gainera Bilbon izugarrizko afizioa dago atletik egikin. Ze musika entzuten duzu? Musika. Denetarik, nire laguna beti esan didate pizkat poperoa naizela, baina, ni beti gustatu zait Gatibu, euskal musika asko gustatzen zait. Ze onda. Baina, gero ere, entzute dut denetan, ni entrenatzen nabilen bitartean musika daramat, eta musika MP3an beti daramat denetarik, erregetoia, kaotikoa adibidez ere entzuten dut asko, katalanako talde asko, orduan, bai, denetarik entzuten dut. Horrek, berdakit ez dakazu da horlako bola magikorik. Ez zagela sobina ere, igual bazagaetenik ez dakela. Ez. Baina nola ikusten duzu zuge bugua hemenik denbora batera. Zer gustatuko litzazuke egitea? Gustatu, gauza asko, ez? Ni orain dela gutxi hasi naiz mendi lasterketetan, ez? Azkenean daramat bakarrik 3 urte. Buruan lasterketa asko egitea gustatuko litzaidake, baina, momentuz nahi nuke disfrutatzen jarraitzea. Ni uste dut hori dela garrantzitsuena. Gero etorriko dira momentu ona, momentu txarra, baina, gustatuko litzaidake jarraitzea modu honetan. Nagoen moduan disfrutatzen, lekuak ezagutzen eta lasterketetaz gozatu. Hori ikaragarria da, lekuak ezagutzen. Bai.
Bai, ikusi, azken aldian leku politasko ezagutzen ari naiz. Gainera, ni beti orain dela urte bat ezagutu nuen Barruera, dela Lleida ondoan dagoen herri bat, eta hor egin nun lasterketa bat, eta ikaragarrizko lekuak daude hortik, eta itxuliko naiz aurten egitera, eta gaurko lasterketa egitera, eta oso asko gustatu zitzaidan, bai. Horrek, mila ez. Zuri, zuri gonbidatxagatik, zuri gonbidatxagatik. Miratuko diego oso bai. Bai. Agur!